Eta orain ba, eindegun sakramentu hau eta hartu dezuten entzat eta Karitasera eguna eta dena gogoan izanik otoitz egin diezaiogun jainkoaitari zutik jarta. Gaur gaixoen oliadura hartu duten guztien alde. Senti dezatela jainkoaren hurbiltasuna eta laguntasuna. Bere bizitzako une honetan. Zerbitzu solidarioa eskaintze duten guztien alde. Bereziki gure parrokiko voluntarioen alde. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Fededun guztiek bat egin dezagula jaunarekin. Eukaristian eta hemen ospatzen duguna gure eguneroko bizitzara eraman dezagula. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure munduko behar egoera guztien aurrean jakin dezagula janaren hitzak entzuten. Emaiezue zeuro jaten. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jaunak fedean eta maitasunean sendo gaitzan. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure hildakoek zorionaren eta biziaren erreinura iritsi daitezen. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Xeri. Gaurko diru eskea Karitasen alde izango da. Mila esker. Emaiozu honez zeure Elizari jauna, batasunaren eta pakearen doaia. Hoien adierazgarri bai da ekarri dizugun eskaintza hau. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin
eta zure espirituarekin. Gora bihotza, Jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen. Bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bere apostoluekin egindako azken afarian, gurutzeko pariaren oroitzapen salbagarriak betiko iraun zezan, bere burua eskaini zizun, pekaturik gabeko bildots eta opari atsegingarri, zure gorespenerako. Sakramentu honekin janaritzen dituzu zeure fededunak. Mundu berean bizi diren gizon emakume guztiak, fede berak argi ditzan eta maitasun berak bat egin. Beraz, sakramentu miragarri honen mahaira gatoz, zure maitasuna gozoaren beteak, haintzan zure antzeko egin gaitzan. Horregatik, zureko eta zeruko eta lurrekoek, kantu berria abestuz, adoratzen zaituzte eta guk ere, aingeru guztiekin batean, beti eta beti, abesten dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, osana, osana, osana zeru goienetan. Osana, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren, gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdinkaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, Zure eriotza ego aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik aita guztiz santua.
Zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrira pizturik, zeure eskuinaldean jarri dezula gogoratzen dugu. Ta hori zure maitasunaren ekintza dela aitortzen ura etorri arte. Ta ogi bizi emailea eta esker honezko kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begira, aita ona, begionez zure elizaren eskaintza honi. Egizu Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela, orain eta betieran. Eramazu jauna zeure eliza, fedearen eta maitasunaren betera, Francisco gure aita santuarekin, Eliz Kristau guztiekin, eta zurea dezun, herri osoarekin. Zabalitzazu gure begiak, zeniden beharrak ikus ditzagun, emaiguzu zeure goi argia. Hitz eta ekintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu Kristoren antzera, taren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Izan gogoan aita ona, Kristoren bakean hil diren gure zenide hauek. Isabel Eizagirre eta Marilordez Uria, hauen heriotzaren aurreneko urtebetetzean. Eta Inazio Etxaniz, Luciana Sarriegi, Flora Etxabe, Jose Juaristi, eta seme eta alaba, Fernando eta Sofia. Maite Aramendi, Luis Elorza, Vicente Elduaien, Margarita Odria, Koldo Odriozola, Jesús Larrañaga, Patxi Larrañaga, Jose Ignacio Garate, Mailo Arrizabalaga, Carmen Txu, María Nieves Etxaniz, Margarita Elorza. Hauek eta gure zenide hilak. Zure aurpegiaren argitan aurkitu dezatela betiko zoriona, bizi betea. Ta lur honetako gure bilaldia bukatzean argaitzazu gu ere zeure etxean betiko. Antz zurekin biziko gera beti, eta Jainkoaren Ama Maria doatsuarekin, apostolo eta martiriekin eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta ondietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin.
Erruki jauna. Erruki jauna. Emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona Jesus jauna, hemen Eukaristian arkitzen degula. Eta gure janari, eusgarri eta bide lagun bihurtzen zaigula. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ez azuitz bat eta sendatuko naiz. Corpus Domini nostri, Jesu Christi. Kristoren gorputza. Amen.
Egin dezagun otoitz. Emaiguzu, jauna, orain hartu ditugun zure gorputz eta odol baliotsuez aurreratu diguzuna, zure jainkotasunaren betiereko gozotasunez ase gaitezen. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Oharra. Urrengo igandean, ekaina gotaisei, hilero bezala, azkeneko igandea denez, Madarixako San Eliseo elizan, goizeko 11etan meza ospatuko dugu. Egin dezagun keinu hori, keinu fedez egiten dugun, gure fedea indartzeko egiten dugun keinu hau, ez da? Eukaristian Jesusekin aurkitzen gera. Da, bere gorputz santuarekin ematen dugu gaur bedeinkapena. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. eta igande ona igaro.